Aprean, persona berria dala, Kalas dek, ez? Ez, Kalas lehengo teorikoek, Kizameloldek berzi. Bai, gaueltzen partez sartu dana. Eta, bueno, Caitlyn, lehen ez dugu ikusi, baina atzore asko baneazutu zuten. Oain bakik, bai zareakin o trampakin asmatzen maik, errangoa izuarri haunditze ziok. Absurde baino. Bai, da, zera, te nola, tiro la cabeza, o no? Bai. Hori pasiba aktibatzen ziok da. Eta, bueno, Yasu hori bai, Fiora hori bai. Bai, Yasu o mapatxei. Graves bai. Graves bai, fuerte da olako. Bai, egiteke gerturain berdula asko, ba, eskopetin tiro guzti horiek sartzeko, baina eske bati bat kritiku itemak eta lau, bueno, normalin lau perdeo jateatzen ditu, baina kritikukin 8 ateatzen ditu eta gero gaina usteat objetun badala, objetun bat erosizkio, estatikago 10 ateatzen ditu. Eta 10 hoe gol sartuzkio, ba hori, danak sartuzkio pertsona bati, ba Iaia, iztaki jari daizkek. Ahi, bueno, hor realismo batean hondillo, eh? Si, eskopeta batek Artura dispatzen bai. Txikiu, ja. Ta, bueno, tankentx eta Soraka. Soraka lehenen ez teo ikusi baneuta, baina Sorakana absurdoa da zenbat zendatzeu. Atzo ikusi enun parteatean eta etzan normala. Fiora batei bizitzan ia Erena zendatu zion. Ba, ulti erabili gabe, eh? Eta pentsatu Fiora batek ja partean aurrea zihula, Fiora batek ja bizitzan eiko zaugala. Bai, bai. Bai, hori Errikimaru ziek support jezetan, eta Sorakak gorrotoik. Eta seguramente beak izango ziren baneatzeko. Ba, bueno, lehenengo... Batikatu hori, porque ahi eze burruke irabazten da, buh, golpea, bizxie, buh. Da, esate, ze. Bai, absurduek. Eta, bueno, 3 first pickea debe fedeatzen dikuek. Kala zea, gari bateko teoriko. Oin, zea, suportetik basoa pasauek. Jo, aldaketa gutxi. Ba, bueno, Elise aukeratuko. Eta, Jax berriz ikusiko jau goian. Ez, kitzamen lol zeadek, berez, adekarri jungoak. Oin, igual... Bai, baina gero swapa ileizkidek. Onbe zentzatu, igual laidek. Egi zan, Jax oso indertzu ziok. Bai, ikusi dago horreko partida. Entzatzei at... Momezi imango ziokela, Jax. Eta, ba bai, Jax, topea jongo gala pentsatze dugu. Eta, bueno, ikusten aizaten ontzat, txatetik jarrako dugu inkesta, lehenengo partiako aztu zait, jartzea inkesta. Eta, aber ba, zezaten zuten, ze taldek irabaziko duen. Ba, momentuz bi botoki ezko udari zantarrak. Baina, bueno, ontsa jarri dugu. Eta Shen eta Rek'Sai. Shen hori topea jongo ala pentsatzeat. Baina, ultia, teleporta, edo zen bontutan agertuko zaik. Burroka baten. Bo, bain zeituan aukeratu jade. Bai, hor usteot, Alistar hartuko gula Rikimaruk, Kizamelolek Bain eta Momezek Jax topeak betzatzeat. Blitzkran, ufa. Bai, ez, Alistar izan. Hori asko arriskatzea, Bai. Baina Rikimaru ez tekibiltzen zeakin.
Blizzcrack ekin. Zezena egin moldatzen gondun. Ba, bueno, beste aldean faltaria midlanerra eta adekarria. Muntuz Lucian hori aukeratu du Omniscientek. Eta... Ba, bit taldetan erdiko pertsonaje batek. Hei. Oh, Veigar. Veigar. Ba, bai, Veigar izengoek, erdira jongo dana, fedeatzeetik, eta ber nola kontrarrestatzen deben Veigar hori... Eusko gudari izan tarrikoek. Zer. Zer izan lehikek. Twisted Fate. Twisted Fate. Bai, gaina Twisted Fate-ekin lortzen degenai bere ultiakin eta jaksak eukikon teleportakin, ba, bueno, momentu batean zeituan azaldu lezkebela. Gankatzak. Bai, no, txekia pasin hartuko, ne? Bai, Fizz izela izke jauziakin, bai. Ba. Muru esaltau eta... Bai, muru esaltatzeko. Ba, bueno, hauso izango bi taldeen aukeraketak, eta izango entugu nola jungo ja. Fedeatzen taldetatik topera jungo da Ketchup Shenekin. Junglara Kage Mezazpi Rek'Sai-rekin. Midlanera Reik Veigar-rekin, eta Bolainan izango ditugu Una Patata Frita eta Omnisciente, Lucian eta Tresekin. Jesus, mapatxe, leno, midlanerra zana, eta oin, zea dago, eh? Support moduan, jolasten. Eta, bueno, Eusko Gudari Zantarrak aldetik, topera momez jungo da Jaxekin, mid, barkatu, junglara jungo da Kalas Elizerekin, erdian izango dugu Alanor Fizekin, eta behan izango ditugu Kizamelol eta Rikimaru, Bain eta Alistarrekin. Eta, abar ba, inkesta nola di joan, ba, inkesta, eguneko berrotamar, ba, bakoitzan zat, beraz, jendean zat, ez dago garait nork irabaziko garbi, eguneko berrotamar da eguneko berrotamar. Bai, partida politia izan gala petatzenik. Parek haue, aziera bat emitzen. Horrek uste zute Straupola nola di joan. Bueno, orain iru minutuko dileia. Eta, ez duen desente zean, eh? Eusko Gudari Zantarren aldetik, Elizeren kukuna, Alistarren konboa, eh? Jax, ebai, behaz. Bai, eta bainen epa eta. Bai. Usteat horre jungo hila, zezenakin gora bota eta bainek paetan kontra. Hombra, besta aldean hor dago. Rek'Sai, Tres. Zan gaiat, Shenen bat dashakin egitea, eta beti Veigarren zehari. Horizonte sucesos horrekin ar norbait harrapatzen dira. Baina, bueno, Fizzen aukeraketan ere uste zegokia izan da. Fizz baita zeden are bai, horizonte hori utxene zein dezakena. Ebitatu laizkena bat emat. Bai, eta hor figatzen maiz, biskete. Igual, Veigar ziek eixo, igual, enfrentatzea baino eixo
beste kaletan ba, talde burrukak topatzea. Bai, teleporta horrekin. Eta fiziek zuzen beigarrak atzea. Oez ustea farmeatzen. Hoi dala peligrosua, beigar bai. Feo bat. Gero kontu zibilurko jabe Eusko Bedri Zantarrekoek. Xeno kontrolatzea, ba, noiz daukan ultia eta noiz teleporta. Bai. Zeo zen montutan saltzen zai. Ba, eta partia bulta matizio. Bai. Ze egiten teleport bat o ultia, dasakin ertetzek eta pare bat jokalere harrapatu lehizkek. Gio, harritxuzik asko momezek Jax hartzia, ni uste nian Olaf hartuko zuen, Olaf asko bintzik. Baina, bueno, kusiko jau, a ber, zitia, geixi gire segi egun nola jolazteu, baina, bueno. Eta, bueno, amene, Marko festa, latza. Ba, kasu honetan, leheno baino, pareka guziok, bastantez. Bai. Eta, bueno, partia barroan gaude ja, bihar partiari atzira emango jo. Goratu fedeatzeak alde urdinean eta Eusko Bedri Zantarrak alde gorrian. Eta, bueno, horrek zaik uste dugu pozio berriak inaziala. Porzion reutilizable. Batzera itzultzean bakoetzean kargatu egiten da. Eta, baina evoluzionatu nuzakezu pozio batera, no zeiten duna. Miniona, junglako zeabakoitza akatzen danean bai, kampamento bakoitza karga bat emateunla bai. Pozio batena. Ez horrekin kriston sustainan lortu lehizkek momentu bat itxita bai. 30 segundos para los súbditos no. Inbadeik ez tala ongo emateo. Orfiz tanteatzen norbait azaltzean. War hori jarrita daulako. Ba, errespetu elkarri, ematik hasiera baten. Inok ez dina hanki ez hartu, zen batzakik aurrein daugena ez tala ekipo txarra. Se han generado súbditos. Eta, bueno, leheno bezala, aurroko partidan bezala. Talde urdina gaziko ja gole mauetan. Aldiz, talde gorri gazikoa apoan. Eta berba. Ordenatu gezeak, okalariak. Ba, momentuz lazera ze farmatzen. Gartau bien aldaketak eta... Oku eben aldaketak eta ze... Ze ezberdintasun sortzen. Hori de izela izkek ez. Aurreko... Txabelketa jokainan partxe edo meta batean. Oen... Piska meta desente aldaguek, bat adekarrina. Eta kaso... Meta hueto matezeo fedeatzaile. O akaso hendik... Eusko Bedri Zantarrak otezitzen, bueno, gankau. Bai, eta... Buf, flasha gaztauta, hauen sufrituko bigar horrek. Bai. Ze, pentsatzeat Elize fokusain gaula erdi hortan. Bigarrei errei. Zulunik etzio erlako parmeatzen. Gaina bigarrek espalima da zea. Bede kaixola hori, zindik... IES egiko ere egitzaukek.
Eta hori txarrena ez, elize batek urrutitik sartzeik kukuna, eta kontuatzeako... Habaiztik ez duna sartzeko gertuatu behar, kaiolakinik ba, gelditzeko urrutitik sartzeik, eta behin ez dunatzen behau, behin garroi, ba, fiteek esplotu behitik. Bai, saltu egin sartzeik, gertu rau, eta... Da, bai. Oin xen igankeatzeko asmotan zabiltzeko xen. Da, Lehen karri narrako haudi, baina bon. Bai. Da, gankatzuan goian, xen horrei. Ah, bueno, azken ez, errez. Da, egon dik... Este pare bat, nivel 3, iso arte. Kukuna, bai asmatu ik, baina... Ez den ikua izan. Asmatu ik, baina jaksi asmoziok. Horizonte sukzesu zen hauen botau, baina... Hor ikustek saltu egen bentaji, deigarren kontra. Hor nik usteat, beigar gizazue, pisek bisigue dauken momentun. Oso gehizki behardik. Bai, ja bertantzio baina, fitori boz nibelintziok, beigar lauarremun. Egileko inrek zaipis eta salduek, ba, beigarri laguntzea, rekuperatzen. Behin, nahiko pareka utuzio gauzia. Bai. Han, onba zi behar izan. Bai. Ondo. Bai, ondo. Zondo botaik. Fizz barrua sartu e, baino behigar beha ateaek, hor. Barrera hortatik eta hor duen fizzek ezin zian ja atea. Eta Elizea harrapatu indula usteat, ez? Bai, Elizea, bai. Eta kontuzet, Elizea hau hemen data, baino uarra zehon eta ikusi, eh? Gaz atzera. Fideatzei eta aldeko boldeinak. Fizz farmeuen zozegoik. Oin xen, xen aldiz jaksen gainetik. Bai, batik bat behigarre galdu igor. Kukunaken harrapaitu ide benean, Elizek eta Fize pixkatatzea buelta, dorrea. Pentsau, engozian zeuren ez, ja, basea merezizun kutea. Gaina usteak junin dala, bigarren doran erazun hori erazitzea. Eta hor txegaldu duguna. Gero teleportak initzuli dala usteat. Bai, ze gazteuta zabe. Baina, zitei pixka eta horra aproetxatuik. Fizz erosteazik, arz erosteun. Ba, brillo. Fizentzat. Buen goxen Araxai gorazik Elizea bertantziok. Bai. Ba, ikusitu. Eta, bueno, flasha gaztauta momen zen. Zat? Elizea eta Araxai. Kukun hori. Txabi, ego zo fin. Gaur. Baina, kontuz hamen data jaz. Eta, flasha gaztauta. Beste biztira gaztaudi eta ultixe bai. Ja, alperrez amar, baino, paspare botaziok. Ba, ondo da ditu, baino, esti gankaz agartu nahi. Bastante kontuz zabiltzek. Bai, batzake bi talde hau zeurunez, txapelketan puntuazio aldetik antzeko biliko jela. Eta partida botan egon goela diferentzia ez, bato lehenu goro bukau bestiek. Baz, hor bi zauztak bi adekarritan. Baina, kontuz, eta, bai. Justu. Eta kontuz, Elize sartzea eta amendik albotik. Eta... Iaku asmatzen... Zakatzen asmatzen, ale. Bai, eta gaina behini utxita. Baina atzauken, nahi gure behini. Ez.
Behinek gaztaik flasha eta gero enpalarra zean, haber paretan kontra jotzen zuen tresorrek, baina libratu justu-justuatik. Hor ondo indie jugadi, porque naita jundikuk tentatzea, zanot, seguramente hor eskalazek zanot zean, tentau, han harrapa dintxiu. Baina ze ondo harrapa eta, ba, zeakin. Oso ondo, eta berrize... Zari egizik gotaik, gala zektzai jo oso fin, punto mira, unkar xamar zabeile. Lehen zatenea, lehen zebo lana indizxie, gala zetorri arte, bastante ondo aguanta die, eta gala zentzako hor oso gank onat lortu die. Hor ondo golaztu die hor. Eta bueno, hamen elitzek blua amatea fifi. Eta berdina fedeatzein partez, Veigar blue horren bila ba. Bai, Veigar egitana berkoik. Diz baten kontra. Alistarren honaek, nahiz da kati egin harrapau, Alistarra bat jatzeko. Zizen urtile. Kontuz! Ark intziok hor. Bai. Zondo intziok. Gaina torre azpilen ez duneadik. Bai, eta oin. Bai. Leno ez bezala oain gankta. Zalpe horrek zaiot, nah, otazioek ez... Alistarrek ultia erabilita, baino... Baina hor... Txarra... Bixek zaga, kau ditula. Lucian, eh? Ego berdo, Treshek. Treshek akaitxik. Oh? Bai, Treshek akaitxik. Bai, Treshek akaitxik. Jezetan za notizio hona, baina hor... Gank politiek jaso dien. Eta draoia zedeatzen zati zangoa. Hemen datorre lize. Baina... Beak bakarrik gutxingoik. Baina Veigarrek gertuatuek. Draoia zedeatzen zat. Eta urrez, naiz eta diferentzia hon. Egia da kripetan oso berdinduta daudela. Bai. Eta ez da iruta bateko diferentzia hori hon. Ba horretan lareun urreko diferentzia dau. Ez dana ezer. Bai, oso partia berdindu izetan ariak. Zian gutxen zozek gartan osala, baina ez. Zatzea zi, Elize. Berzarra pauta. Victory. Mantza torre galdize, harrapatu ik. Harrapatu ik. A ber, zailatzean, ondo harrapatu ik, bixi ukin. Eta, bai, oso ondo. Oso ondo. Bueno, lehenengo kila baita fizentzat. Hemen, hemen pixke eta minimo bat. Arrotzeana, o konfiatzeana... Zio, barkatzen, eh? Ez, ez. Ez,
Mamengo jen burruka. Baina... Jax, larri. Ber... Erdileak. Eta... Zitzeare... Han? Dash, bai, xen... Baina... Gara izalde indi, Eta... Kontra... Bai, kontuz... Zizkide, ondol dintziok. Gila gaztako jabe. Eta! Ondo, oso ondo hor. Zizkidean oso ondo. Bai. Iru arrenera zartzeko horre zai. Eta, bai. Eta, bai. Ba, oso ondo daik, zera atzai abeko kalin oso ondo daik. Eta hau dorrea izango da, lehenengo partidakoa. Eta atzein zat. Eta bueno, pain horrek ja estatika egin da. Kontuz. Bizitza erdi, ja. Zalto... Berriz amaren digor, baino. Ah, kontuz. Bai. Ja faiatu. Baino espazian utzein Rexai bertan zagoan. Ze igual utzein inda hobe. Bai, hobe. Ze bestela sartu ingoan eta horre ingo zian, saltu ingo zian da hortxe saldute gelikoan Rexaikin. Horren pali eta ondo sartuta dorrean kontra estuneatzeko. Eta no, guendian. La 6 zigaz, biak 0-0-0. Zitik, ematen momentu zei, ino agatzeko aukere da honi. Daiz da hon jakzik bentaja bisketeuki. Eta, farm aldetik batzutan Shen gorgo jutek, batzutan jakz. Baina, betire diferentzian digabe. Baita. Zer, haidek, azken ez dugu gai lortzen igual gexegi Veigarren farma geiztie, Veigar... Fizzen aldin ondo farmatza, haidek, bueno, egixedek Veigarren zat errezko gala, bat, farmeatzi askoz. Baina, Veigar... Onda haidek, onda haidek. Xe nahi dira, harrapa guatzetik. Bai. Hori mateik. Aber, esti behan dibiatzen. Kagada mateik jen. Baina, Veigarre teleporta. Bai, kagada usaitzi denik hemen. Bai, Jax hori harrapauta. Bai. Bai. Eta. Behiane ganka egondek. Bastanteko ximorra jen haitiok. Alistarroi dorre azpia. Baina, haimeste kontra. Bez. Baina Rek'Sai batek aguantatzen bezala. Ba, ja, bentaja politxe zedatzaileen alde. Ni, pixkete ikultzen zuat. Zedatzaile ikultzen zuat, pixkete. Korean unatzen zuat. Egon zai, bestiek noiz atakako. Eta kontratakea porkulu eman eharki. Goian nenek. Este gai asmatzen. Este gai asmatzen. Zailtze oso finga hor. Goian nenek teleportona ikusi ginean zena, Veigarrena. Bai. Xen hori salbatu dugu, daina. Kill bat gehiago lortuik. Kontuz. Ze, bai? Baina rapelakin salbatuko. Asia tingatzen gora. Osezen etorri, epeine.
Rizaiak audie, baino kontran elizere bat bati. Bai, bat bati. Eta bitartez aprotxatu jakzeek eta boiko dorra botatzea bota, baina mateik baina haure botatzea zigla. Baino, Lucian da amendizatoztek. Eta baina hau. Ba, baina hortik aldeke mai, ez da merito makala. Ez? Exhausta. Amendek. Baila botazio zehai, Lucian ni baina. Hortik etzauke nahi gumbin. Baina, trexu atakatzeko. Ah, bueno. Bailarin espectrala edo zik, ja, behine. Eta, bueno, Lucian kritikora, bai, segador dezentia zorrekin laukan oiko kritikoa gehi estatikakin daukan otamarrakoa, bai, berro etamarrungoa. Pentsatzen maestria berriakin eukiko gula kritikoakin sendatzen dan maestria. Horrando erabilita Xenek dasha, iezeiteko. Eta... Iaia 2000 aurre goitik fedeatzaileak. Eta behi garrari, 130 kripekin ja... Bueno, ja indartzu edala jartzen, gorro hori ere bauka, beraz, desenteko apea izango hau, behi garrorei. Amentzatorre, ez, pizu amendi, baina... Bueno, nahiz da... Zazpi kill geixoz lortu... Bueno, ondik etziok diferentzia ondik. Ba, nivel parekatu ziok eta baza, hau, baki borrokaten... Huelta malezikia ia partidu, ja. Bo, amentrexe harrapatu jabe eta... Esplota bengo ditu. Eta, bueno, amerreze harrapatu jabe, baina... Xenek ultia ebotai, hor, Rexairi. Eta bizi gabantatzea, kontuz. Egartu ere, elizia harrapaik, eta ies. Ez, Xene harrapaik. Ez, Xene ondo sartuta hor, behigar alboatetik. Kartzelakin, batzuk justuzu libratuituk, baina... Elizio jarrapatik. Ez justu suporta akatzeko botadie dana, eta geho besti gaila bini, da, falta. Hemen jax, Xenen aurka. Baina... Fiz, hortxe zabitze banak, bueltaka... Alistar rapatuik. Baina, bu, Fiz esplota bindik gultiakin. Bai, bai, eta baina... Inventajakin zituzte gatzetik. Bai. Alistar horne. Zezena itzuleta engotxie. Ta... Ez, ez. Hortatxe daide, ejetzeta daide zehose lortu nahi zen, baina kontran danak harrapatzen zizkok. Fedeatzaileak, danak. Dei usteet ejetzetak otzo jolaztu erko ziala. Bizket defensibo, borke eindituen, galdu ikun danak, galdutxik atakatzea junda kontratakea federatzaileak gaina hartu. Ba, eta gaina adibiz behin bat zaukek ez, leitean hiperkarri bat Lucian oindek potentzial gehiago mateuna behin baino. Eta Jax horire leitean, ba... Makik, adibiz, aldiz Xen horrek, ba, bueno, tanke hau iteik baino mina asko ez digeiten bukaeran. Ba, hiuk ez egin egek. Hau, ejeteteko komenizio partia luzatzie, baina eta haide justu egin kontrak gu, eh. Haide, ez txea, azkar bukona izen, o... O, diferentzia azkar murriztien, nahi, jo. No.
Draoia ateatzeko amal segundu. Bitaldea gamendia eta buf, kontu zoin. Zehamen pauzu bat geskiteun taldi. Liu, bai, bai, uste da usi zen gala momentu klabia. Ejazetak eizkit jemaik gamen, ja... Zeratzea ja bentaja bastante gartukoik. Bueno, Lucianek ulti hori gaztauta. Lucianek ulti zen handik. Ja, arraskutu zartu ziok. Ose zen, azartu berko gu. Kaxu ligizti ino ara pau. Bai. Tartea. Jak zarrapota. Eta, bo. Ez, ez. Ez. Lucian bakarri la dieta danak. Zuntxilu nitsu. Eta, ui, kontuz. Fizu horre. Eta, fize... Fize... Nice. Librakoek, baino. Ni aprotxat, ni aprotxat gau berko ziabe, ni bale erdiko torreta o... Baina baroia eta jongo ditu bai. Ba, baroia. Bai, garbiziok eta fizu horrek etzaukak neko osasun arriskatzeko ere. Ez da, baroiteko bastante mitzago ere. Bueno, baroia izango da edatzaien zat. Baina, zazpimile urreko difentzize, eh? Zan dira, ja, Draui honek, ja, difentzize markaudik. Garbizuan, burruka bat oin oso dezizibu izango zala, eta... Bai. Hor, hazi horretik, kalase jandik, Lucianen ultixe hor, ja, bizi hartixekin azidik. Gio, ez gio, behigarrek kaixola botatzik. Bai, eta jaksek... Eta... Jaksek... Zartzeko, eta, ja... Gauze asko zailtzetxik, geho Lucian estia jakin izan garbitzen. Egite zan, irutu zitzetek nahi bintze, behigarri kaio lago taula, eta zirateen ez dule inorra rapau, eta jakze, gero, ez dakit, o kaiola berta jundan, o saltu egin du kaiola, hau da muga, eta hor ez du neuta gehadek. Eta ero ali... Zaz, Riki Maru sartu indek, da tartea, eta karo, kaiola zegoan da, ezintzean aileu bereana eta horre ondoen momentu bat taldi oso separauten gehaudana eta ikizan dagoen egoelo jakze estuneuten geliudek oin bai, harrapa diabe eta... kontuz... Oin baina bakarrik ziok nahi duna eken bai baina txauken daiku min ez, ondik ez dependen ordu eta... bai eta fiz lukisein borra horiek zeak, behigarrek bai. Aziraten lortu jabe behigar horrek farma aldetik eskile juti, baina, bueno. Gero, rexa hori arduraek erdilen gank batzuk egiteaz, eta, bueno, lau utz zazpi, berrundo eta osteko farma, eta, bo. Kara, nire uste hartzitza idala bizkete behigar deusestu da, egin, baina behigarrek aliatzezagun orduko ultixe botatzio da, deusestu egin, da, Lucian nahi bezala lahatzei be, eta... Gio gaina, Elise oso auledek Rek'Sai'n kontra. Bai. Eta Rek'Sai ba hortxe best... ba beti onleik egor danan tarti, ba gerra fiskat ematen da Elise konturatzea bildeziok. Eta... Ba estipate bentaja igartu. Eta bat ipat Elise kukune azmaen bertik ondo. Bai. Baten bat... Zadiz sen bat zeiti, eh? Ez tega inbesteako sen bat ez tuneatzi, eh? Bat ipat... Obeto behigar bat, edo, azmako baluke baino. Lucian egon daide posizionatzen atzien. Zaiatzeko moun. Bai, bain ere ondo posizionat ez da, baino... Karo, ik dauzkek hor, aurrien. Tres. Oin. Bai. Minaskoz aukera pedatzaileak. Bai, eta bat ibar Lucian horrek, eh? Zortzi bat, eta dauzken onjetu. Kritikuek, eguneko berratamarako kritiku eukikoik. Asi, gai. Gero, esaten haitxan, nahi jartzeko gaurrien Shen 3 da zea, Rek'Sai. Eta atzien Lucian da Veigar, da... Oin, bizarrako die,
zezena zatu esaldatzea, baina bizinik zer nahi. Hor, elizege, etzauek ez minda ez bizinaikue. Oin, baina arrapaia be. Bai. Iso hori berriz, oin jak zetorri ebean du. Oh, baina ez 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 ez. Akaso lehenu esan deun hori, ez? Parti pixke defentsiua jolazte behar zian Eusko Gudari Zantarrak behin eta Jax horre esplotatzeko. Bai. Bai Jax eta bai Baine. Borge Baine hona ez tankin kontra, baina partien bukaera aldea. Bai. Behiru tanke zauzkean aurrien. Eta junditu askar bukatzea, o presak abilitu da hor oso gaizai. Ba, bueno. Garaipena federatzaileentzat eta uf, azkeneko gehatu dek emaitza 8-5. Hasieran partida oso berdintua hasiek. Bai. Baino Nesta diuel partida hasieran konfiam ditu da ondo pabia. Ta geo partida moteldu mertzia benin azkartu india. Ta federatzaile oso ondo jakindik aprobetxatzen. Bai, eta beigar hori geske hasiek. Baina ero pare bagankekin farmaldetik rekuperatzi lortu dik, eta, bueno, eindu nien behin sombrerue, ba, bakik, APA izuarri aztezio, eta behin harrapatzen duen bat emat gartzelan, ba, ultiakin borraitek eta punto. Fize zi joan, fize eustek, adidez, set bat hartu hasieran hartu bezala, ba, ade dihula, ba, begarrak etziok ultisegin olako mine eiten. Horren igual, eta kaixolik egibuel ez tekolako, baina fizi ultisego datzio gaina bizi gutxiko kampio dela, eta birrindu itxezia, birrindu itxezia. Bai, bai.